Kaixo guztioi, eremu magnetikoarekin hasteko zenbait instrumento matematiko ulertu behar ditugu eta jakin behar dugu zelan erabiltzen diren, eta horietan nire ustez garrantzitsuena da biderkadura vektoriala. Imaginatu daukagula, u honek adierazten duena da u vektore bat dela, eta v beste vektore bat dela, u biderkadura vektoriala orain arte, bakarrik goratzeko, orain arte erabili dugu askotan biderkadura eskalarra, horrela adierazten zena. Horrela. Eta ematen zigun zenbaki bat. Orain erabiliko duguna da vektoriala, eta vektoriala idatzi daiteke horrela, edo baita ere horrela. Bieratara esan nahi du, hemen jartzen baduzue isa edo horrelako pikito bat, horrek esan nahi du biderkadura vektoriala dela. Eta biderkadura vektorialak ez dauka zerikusirik biderkadura eskalarrarekin. Ez gara sartuko biderkadura eskalarra, baina gauzarik garrantzitsuena, vektore bat, beste vektore bat modu vektorialean lortzen duguna beste vektore bat izango da. Eskalarrean zenbaki bat lortzen genuen. Kasu honetan, vektore bat. Beraz, nola vektore bat lortzen dugun, jakin nahiko dugu vektore horren modulua nolako izango den, eta baita ere nolako izango den bere norabide eta noranzkoa. Zer da jakin behar dugun lehenengo gauza norabide eta noranzkoari buruz? Gure vektore berria, lortuko dugun vektore berria, izango da hasierako bi vektorekin perpendikularra. Imaginatu irudi hau daukagula, Askotan erabiliko dugu, ardatz kartesiarrak gure vektoreak adierazteko. Hemen, orain arte normalean bi dimentziotan egiten genuen, bakarrik geneukan isa eta i. Kasu honetan agertzen zaigu isa, i eta zeta, hirugarren ardatza, Beraz, imaginatu daukagula vektore bat u modukoa, eta beste vektore bat v honen modukoa. Lortuko dugun vektore berria bi hauen arteko biderkadura eskalarra egiten badugu, biderkadura vektoriala izango da vektore bat honekin perpendikularra izango dena eta honekin perpendikularra izango dena. Adibidez, omega, ikusten bauzue, omega honekin perpendikularra da eta honekin baita ere perpendikularra da. Hori lehenengo gauza. Batek esan zezaken, baina zergaitik doa gora eta ez bera, hori geroago ikusiko dugu. Baina argi izan behar duguna da, u isarekin paraleloa da, v irekin paraleloa da, omega izan behar dela zetarekin paraleloa. Ikusiko genuke gora edo bera. Beste gauzatxo bat, eta ja, hemetik aurra esaten dugu. Isa, ardatzaren vektore unitarioa, hemen agertzen den gezi gorritxo hori, da i. I vektorearen vektore unitarioa dituko da j, eta berria dena z ardatzaren vektore unitarioa izango da k. Oda pixkat teorikoa. Gure eremu magnetikoetan iaia beti urrengoa gertatuko da. Emango dizkiguten bi vektoreak biderkadura vektoriala egiteko gehienetan perpendikularrak izango dira haien artean. Eta honek baditu bi gauza hon. Lehenengoa, lortu nahi dugun vektore berriaren modulua kalkulatzea nahiko errez izango dela, bakarrik jakin behar dugu honen modula eta honen modula. Hau guztia oso teorikoa da, azaltzen dut gero joango gara ariketekin eta adibideekin eta asko sobetu ikisuko duzu, baina orduan, lehenengo gauza, hauek biak perpendikularrak badira, bakarrik honen modula izango da modulu hau bider modulu hau. Imaginatu dakigula honen modula, honen modula lortzeko nahikoa izango zen honekin. Beraz, modula jakingo nuke modu erraz batean kalkulatzen. Beraz, gehien interesatzen zaiguna izango da. Honelako kasu batean zinetan u eta v perpendikularrak diren, zelan kalkulatu dezakegu gure vektore berriaren norabide eta noranzkoa? Modulua oso erraza izango da, haien arteko moduluak biderkatzen. Baina norabide eta noranzkoa, eta horretarako bi modu ezberdin ikusiko ditugu. Alde batetik ikusiko dugu norabide eta noranzkoa nola kalkulatu grafikoki eta bestetik analitikoki. Eta biak menderatu behar dituzue oso ondo. Nik uste dut, eremu magnetikoko ariketak egiteko gauzarik garrantzitsuena izango dela oso argi izatea biderkadura vektorialaren norabide eta noranzkoa grafikoki edo analitikoki kalkulatzea. Modulua modu oso erraz batean ikusten delako. Hasiko gara beraz grafikoki. Grafikoki kalkulatuko dugu. Eta hau egin aurretik azalpentxo bat eman bat dizuet. Imaginatu, plano hau hemen agertzen dena, isa eta i dela gure orrialdea. Gure orrialdea da plano hau. Beraz, nik nahi badut, imaginatu, zehatuko gara kapazagarren ulertzen. Imaginatu daukadala vektore bat, horrelako zerbait, orduan, nire orrialdean horrela marraztuko nuke, Eta vektore bat honelakoa, adibidez a, izango zen horrelakoa.
Hau da, perspektiba pizkatxo bat aldatzen da. Hemen 3 dimentsioak irudikatzen ditugu, baina normalean, ariketa bat egiterakoan orrialde batean, hau erabili beharrean nahiko zaila bihurtuko zaizuna gero kalkuluak egiteko, abisatzen dizuet, ze horrela oso polita ikusten da, baina gero zaila da ikusten daudela 90 graduak eta norez, beraz, hau erabili beharrean, erabiltzen dugu orrialdea esaten dugu dela izai planoa, bale? Plano hau urdina izango zen gure orrialdea, eta arazoan ondago, eta norbaitek esan dezake, bale, oso ondo, baina nik horrelako zerbait idazten badut, adibidez, vektore honi deituko diogu C, nola demontre jarriko dut vektore bat orrialdean ez dagoena? Bale? Ba, C bezalako vektore bat marrasteko bi aukera daude. Edo vektorea kanpora doa, edo vektorea barrura doa. Hori izango zen C, eta imaginatu daukadala beste vektore bat dela D. Ba, salduko dizuet zelan marrasten dugun C eta D vektorea adierazpen honetan, bale? Gogoratu, nire orrialdea da plano urdina. Beraz, imaginatu geziak atzean daukala, horrelako isa bezalako bat. Beraz, gezi hau paperetik kanpora badoa horrela adierazten da. Horrela. Hau izango da C vektorea. Nola gezia kanpora doa, bai, gora doa, orduan horrela idazten da. Eta aldiz, gezia behera badoa, bai, bere ipurdia ikusiko genuke, eta beraz horrela adierazten da. Isa bat, borobil baten barruan. Eta hau izango zen D vektorea. Errepikatzen dut. Gu, batzuetan horrelako irudiak egingo ditugu. Isa, I eta Z planorekin. Baina normalean, gure ariketak egiteko ez da komenigarria hori erabiltzea. Beraz, hau bezalako adierazpenak erabiliko ditugu. U, kasu honetan, berdina dira, baina A, angelutxo hau izan beharrean, jasango dugu izango dela horrelako zerbait. U eta C eta D bezalako vektoreak nahi bat ditugu adierazi hemen, esan behar dugu, kanpora eta gora doan vektorea, gora badoa vektorea, jarriko dugu puntutxo batekin. Gora badoa vektorea, puntutxo batekin. Behera badoa vektorea, jarriko dugu isa batekin. Eta bi vektore hauek izango dira Z ardatzarekiko paraleloak. Komentatu dugun hobetu ulertzeko hemen jartzen ditugu lau vektore A, B, C eta D. A vektore izango da I, horrek nahi du isa ardatzarekin paraleloa, B, J ardatzarekin, I ardatzarekin paraleloa, J delako, C izango da nola positiboa denez gora eta minus CK nola negatiboa denez bera. Hauek laurak adieraziko ditut hemen. Eta gero hemen adieraziko ditut orain esan dudan beste moduan. Hemen adierazi dut A, B, C, bai? K nola denez Z ardatzaren noranzko positiboan eta D minus K denez Z noranzkoaren noranzko negatiboan. Vale. Baina interesatzen zaiguna da hau, imaginatu daukagula, 3 dimentsioetan adierazatu beharrean, 2 dimentsio planoa, bai? Lehen komentatu dugun planoa. Beraz, A eta B adieraztean nahiko erraza da, izaren noranzko positiboan, B iren noranzko positiboan, eta C eta D adierazteko nola hemen Z ez dena agertzen inondik, esan nahi du, izango dela paperetik gora edo paperetik bera. Kasu honetan, C izango zen gora, bai, paperetik gora, irtetzen baina gora, eta da izango zen paperetik bera. Berdin zait non jartzen dituan hauek, jarraitut hemen non baiten jartzeagatik, baina berdin dio non jartzen ditugun. Nola bideoa oso luzea garatuko zaigun, hemen geratzen dut, eta jarraituko dut hemetik beste bideo batekin.